Argiaren podcastak. Etxerako lanak, Mikel García Iriak ezen podcasta. LH4 eta LH6 ditudan bi seme dazkat, eta ez bat eta ez bestea ez dugu ingeleseko akademiara eramaten, irakasleak inoiz ez digute adierazi arazorik dutenik edo errefortzurik behar dutenik gai hortan, eta beraz ez zaigu beharrezkoa iruditu oain arte. Bai baten da bai bestian gelan, gehiengoak ez danak, baina gehiengoa ingeleseko akademiara juteko ohitura daka txikitatik gaina. Bai, LH lehenengo bigarren maitik, hirugarrenetik, hortik gehienak badijoaz bai akademiara. Ainarak ez du beharrik ikusten semeak ingeles akademiara apuntatzeko. Baina argi dio, bere inguruko errealitatea beste bat da. Ezin daukatu, azpimarratzeko moduko fenomeno sozial eta akademikoa dela ingelesarekiko lilura, hizkuntza aniztasuna sustatzeko aitzakian elikatua. 1980ko hamarkadaren amaieratik, areagotu eginda ingelesa lehenesteko joera. Adinean gero eta lehenago bihurtu dute ikasgai eskoletan, gero eta ordu gehiago hartuta edo beste ikasgai batzuk hizkuntza horretan emanez. Eta kuriosoa da, eskolan ingelesari ordu gehiago eman arren, berdin doaz haur eta gazteak akademia pribatuetara ingelesa ikastera. Urtebeteko umeak ere onartzen dituzte akademia batzuek, txikitatik belarria egin dezaten, barneratua dugu mezua. Haurrak ez du izango etorkizunik ingelesik gabe, ez du izango lanik eta gainera high level ingelesa eskuratu behar du, lehenbailen atera behar du firsta eta ondoren advance ziurtagiria. Ez da nire asmoa hizkuntza bat ikasteko grina zapuztea noski, baina ingelesarekiko lilura honen argilunez kontziente izatea ere gaizki ez, batzuetan eskuetatik joan zaigula esango nuke eta adibidez, guraso euskaldunak haur txikiari ingelesez hitz egiten entzun izan ditut parkean. Gure agintariak ere erakartzen ditu hizkuntza mainstreamak. Bai famatua eta polemikoa horren adibide garbienetakoa da. UPNek jarri zuen martxan Nafarroako eskoletan ingelesa ikasteko programa. Baina pixkanaka gero eta gehiago dira programa horretatik ateratzea erabaki duten ikastetxeak. Hoietako bat da Elizondoko eskola. Zurine Zubillaga bertako zuzendariak kontatu digu, denek ez dutela lortzen ateratzea, eta ondo prestaturiko txosten teknikoa aurkeztu zutela beraiek, datuz eta zehaztasunez betea. Zergatik egin genuen irtetzeko eskaera hori, txosten hontan ongi azaldu genuen moduan, gure ikastetxearen errealitatea aldatu delako eta beraz beharrak ere aldatu direlako. Une honetan ikastetxea duen ikasleriaren portzentaia handi baten hizkuntza ez da euskara. Eta familia etorkinen kopurua ere nabarmenki igo da gurean. Eta honi lotuta euskara indartzeko beharra ikusi dugu. Kanpo frogetan oinarritu ginen eta baita barne frogetan ere emaitza horiek jasonen izan genituen objetibotasun hori emateko txostenari eta datuek adierazten ziguten ez zegoela olako aldea errefortzu programa honekin. Emaitza horiek hori adierazten zuten. Ez zitzaion hain bertzeken zen euskarari, baina egia da, bereziki gaur egungo beharretan oinarrituz, ikusten genuela euskara ongi landu beharreko gaia dela, eta azkenan ikastetxe hontako hizkuntza nagusi euskara da eta gure herriaren hizkuntza euskara da. Orduan hor nahi genuen pixka bat horri eutsi nahi genion, ez? Lehenengo guazen oinarri horiek ongi eskuratzera eta gero torriko dira gainontzeko hizkuntza horiek. Hortxe auzi honen guztiaren gako garrantzitsuetako bat. Zertan jartzen den indarra eta zertan ez. Zertan jartzen diren ahalegina, fokua, espektatibak, zer bihurtzen den lehentasun eta zer bigarren mailako.
Ingelesa sarri gurasoek eskatzen dute, seme-alabentzako maila on baten bila akademiara bidaltzen dituzte. Edo akaso, hezkuntzatik eta ingurutik jasotzen dituzten mezuek presionatuta sentitzen dira, ingelesa ezinbestekoa dela barneratuta. Kontrapuntua jarri duzurinek. Ni ere ama naiz eta nire alabak ikastetxe honetan daude eta inguruko familiei ez diet alakorik entzun edo ez dut hori jasotzen. Horrek noski ez du erran nahi gurasoak obsesionaturik ez daudenik. Kontrara eta pixka galen aipatutako pairen prozesuari lotuta eta ikastetxeko zuzendari bezala nire bizipenetan oinarrituz prozesutik atera aurretik bai jaso genuen ikastetxean ingelesa reforzutik ateratzeko eskaeraren bat edo bertze, eta gainera aipatu gaia eskola kontseiura eraman zela eta bat ez onartu zela. Bai, hau aipatzen dut eskola kontseiluan familiak daudelako, eskola kontseilua familiez ere osaturik dagoelako. Bertzalde, badakit familia batzuk ingeleseko eskola partikularretara eramaten dituztela beraien seme-alabak. Eta ez bakarri gure ikastetxeko familiak. Behar bada batzuengan seme-alabak ingelesari begira atzean geldituko te direnaren beldurra, ezakit. Ingeleseko akademiek horiek bai negozioa. Eskolan ordu kopuru majoa eskaintzen bazaio ingelesari eta ikaslea ongi moldatzen bada ikasgai horretan, benetan behar du errefortzua akademian? Zientzietako klase partikularrak ematen dituen Aitziberi Barbiak bere iritzia eman digu. 3 urtekin inglesea izugarrizko propagandak, anunzioak, dirudila zure seme-alaba ez badezu 2 urteako belarria lantzen jartzen jai daukala inglesarekin, ez? Olako propaganda bat más o menos zabaltze dute, ez? Azkenean, 2 ordu entzungo du ume horrek inglesa, ez dio gauza hondekingo, etxean baukazu jartzeit Peppa Pig edo inglesez, bai, ez? Azkenean efekto berdina ingo diozu, baina, sinismena gauza guztietarako daude. Zer dauka inglesaren ze faktore da hor inglesa inbeste akademia puntatzeko? Tituluaren eskaria. Guraso asko kusten dute, fersta ez baldin badauka nire seme-alabak 15-16 urterako, oso atzera geldituko da ume hau, ez? Eta fersta zenek behar du, gaur edo bihar lanen batean eskatuko die. Gero ez da toki gehiago eta makit, uste Erasmusea juteko ere fersta edo behar dala. Eskolako inglesa, baina politiko inglesa erakusten dutela uste denek, batxiller bigarrengo arte ikasten dezunarekin fersteko maila batekin ateatzen zea. Hoi lortzeko jakin hezkuntza reglatuan ere inglesa emango dizuela, jakin aurretik zure seme-alabak arazoak izango dituen edo ez inglesarekin, pentsa 2 urtekin hasten dituzu. Edo 10ekin, igual hor seguramente 2 urte ez dala izango media, baina 9-10 urterako gaztetxo guzti daude inglesean sartuta. Ez dakizu arazorik izango dituen ez, hain preventiboak izan behar deu, edo benetan hainlako garrantzia dauka titulu hori lortzeak, eta zatik ez ditugu prestatzen debai berdin euskarako titulua ateatzeko. Zebat gaitasun maila izugarrizko arazoak dauzkaten, ere inguruan eta euskalduna dian ikasleek zebat maila atera ezin dabiltza, eta horrek ez gaitu preokupatzen igual, ez? Izugarrizko, nik uste moda kontuak moduan funtzionatzen dutela, eta inglesaren abentzat oso esageratu egitzen zaigai. Dirudienez, ez dugu hainbesteko arreta jartzen eskolaz kanpo euskara maila hobetzeko ahaleginetan. Gure hizkuntzan ere high levela lortzeko, edo sikiera euskaraz maila duin bat eskuratzeko. Gainera, akademiak ezote dauden batzuetan gainbaloratuta, egongo da ikerketaren bat edo beste horren inguruan. Eta badakigu zein den ikerketak aurkitzen aditua. Etorri Eider, izango duzu hortik argi pixka bat emango digun ikerketaren baten berri. Eider, arbelera! Haur eta lehen hezkuntzan egin diren azterketa askotan ikusi da berdin diola zen adinarekin hasten diren haurrak ingles akademian. Lehenago edo geroago hasi, adi jakin batean parekatu dira baten eta besteanen ingles maila. Ikerketez ari garela, Roberto Arias Hermoso ueziko irakaslea entzun dut nik berriki Euskadi Irratian. EAeko DBH-ko lehenengo mailatik azkeneko mailara, D ereduko 500 ikasle baino gehiagoren ingelesezko idazme maila neurtu zuten. Kontuan hartuta besteak beste, eskolaz kanpo ikasleak akademiara joaten altziren, noiztik eta zenbat orduz. Eider, ziur naiz ikerketa honen ondoriok ere ongi ezagutzen dituzula. Eider, arbelera! DBH-ko hasierako mailetan akademiara joandakoek emaitza hobeak erakutsi zituzten, baina DBH mailerako ikusi zuten ez da alderik akademiara doazen eta ez doazen ikaslen artean. Musika, sare soziala, pandaia eta bar inglesez kontsumitzak
horrek eragiten zuen gehien adin horietan. Mila esker, Eider. Ikasleak mundurako prestatu nahi ditugun garaiotan, ez gaitezen ahaztu inguru hurbilerako eta egunerokorako ere prestatzeaz. Lehentasunak, indarrak, fokuak eta interesak aipatu ditugu gaurko podcastean. Galdera baten bueltan. Zein leku du eta zein leku izan behar luke ingelesak hezkuntzan eta gizartean? Zurine Zubilagaren esku utziko dugu azken gogoeta, bikain borobildu duelako gaia. Auzi honetan guztian oraindik aipatu ez dugun elementu bat gehitu du gainera. Gure Euskal Herri batu honetan, ingelesarekin alderatuta non geratzen da frantsesa hegoaldeko ontzat eta non gaztelania iparraldeko ontzat? Gaurko azken puntua, mundu globalizatuaren inertziei eskainia. Uste dut, arrasbarneratua dugula ingelera ezin bertzekoa dela ikasketetan, etorkizunari begirak, ateak ireki daitezen. Begira, ni Elizondon bizi naizen arren, Irundarra naiz eta ikasketak bertan egin dituen, txingudin. Iparraldea bietan dugu. Bai Irunen, bai Elizondon, ondoan dugu iparralde, bai, bertatik bertara. Eta batan eta bertzean, ez zegoen, eta gaur egun Elizondo eskolan ez dago, frantsesa derrigorrezko lehen hezkuntzan ikasteko aukerarik. Deigarria iruditzen zait, mundu globalizatuenek markatzen du bidea, eta gure gizarteak eta bere egiturak horretan antzarama. Izaera kritikoa garatuagoa edo ezain garatua izan dezakegu, baina egia da azkenean denokoa zela zurrunbilo berean. Eta urteun poderioz onartzen ditugula gizartea markatzen dizkigun norabideak, iak kuestionatu gabe gainera, nire ustez inertzia. Eta gogotara etorri zait, Eifratorean bineta ezagun hori, non eskolaren makina irudikatzen den. Ingelesa ikastea gaur egungo gizartean egituratu dagoen moduan garrantzitsua den izan daiteke, baina beren nabardurekin. Horrek ez baitu erran nahi egungo gizartearen ildoarekin ados gaudenik edo mundu globalizatu honek idezten ez baituenek. Bertzalde ingelesa izanen da solastuena den hizkuntza munduan, txinera jarraitzen du, baina ezin ditugu hizkuntza garrantzitsuenen rankinak egin, kopuruak bakarrik kontemplatzen balin baditugu. Eta era berean bertze hausnarketa bat etortze zait, edo bertze ideia bat burura, Euskaldunon hizkuntza euskara dela eta gutxitua den hizkuntza dela. Eta euskaldunok badugula euskara babesteko ardura bat. Bata edo bertzeak kendu gabe, baina beti ere kontzientzia hori bizirik mantendu. Ingelesak itxututa, galdera horri tiraka, erantzun batzuk eman eta galdera berriak sortu ditugulakoan, datorren astera arte.